ze gaztea ginen. Bueno, ni gogoratzen dut oso hauteskunde bereziak izan zielaik. Uste dut ziela EAJaren estizioaren ondorengo lehenengo udal hauteskundeak. Izan daiteke, dena den nik hauteskunde gauak oroitzerakoan, oroitzen dut plato barrobuan egin duen lehenengo hauteskunde gaua zurekin egin nuelako. Litekena da lehenengo urte haietan oso gazteak ginen, etxea hasi berri izan, eta litekena da ez kontziente izatea momentu hartan eskuartean genuen erantzukizunaz. Gero, jakina, errealitateak zure tokian jartzen zaitu. Gizarte ura eta urte haiek oso gogorrak eta konbultsoak izan ziren, ez? Epengo bizimodurako eta gure konbibentziarako. Eta nahi eta nahi ez hartu behartzen duen inguruan zegoenaren kontzientzia, eta zure lanak eskatzen zizun erantzukizunaren karga hori ere bai, ez da. Euskaraz bizi nahi zuten herritarrentzat eranetako proiektu bat, askorentzat ametsa izan zen martxan jarri alizatea eta ikustea, zailtasunak zailtasun, egunero albistegi bat egiteko gai ginela. Kalean nik egia esan beti maitasuna eta konplizidadea aurkitu izan ditut, ezta jende asko proiektu horren zaiz zegoelako, jende asko bizi nahi zuelako euskeraz, jende asko informatu nahi zuelako hemen gertatzen ziren gauzez eta zentzu horretan nik egia esan beti oso harreman goxoa izan dut eta maitasun handia jaso izan dut kalean ere.